Ongi etorri ematen dizuegu gure kanal berrira. Ni Alaitz, Ni Naia, eta ni Oianen naiz. Eta honako ni hasiera emateko, bizikletzarekin zerikusia duten eskola batzuk aurkeztuko dizkizugu. gaur egun gure gizartean birziklatzea oso garrantzitsua da. Izan ere ingurumena zaintzeko oso erabilgarria baita. Hortaz, zuen logela paritzek asmarekin material birziklatuekin eginako eskulan batzuk aurkeztuko dizkizugu. Hala nola, izkiak liraintzeko 3 modu ezberdin. Beharrezko materiala, aldizkariak, kartoia, adibidez zapatakaxa bat, artaziak eta itxasgarria. Aldizkariak zure amonak txokorin batean gorta dauzkanak izan daitezke, adibidez, Belén Estebani buruzkoak. Prozesua. Lehendabizi aldizkarietatik iruditerrak lortu eta paper zerrendetan moztu behar ditugu lehuntasunarekin. Ondoren, behin kartoi izki baten moduan moztuta dugularik, aldizkari zatiak itxasiko ditugu izkia inguratuz. Eta azkenik paper soberakinak artazien bidez moztuko ditugu. Beharrezko materiala. Edozein koloreko purpurina, txinatarten da batean erosi dezakezu, kartoia, kola zuria eta pintzelmeak. Prozesua. Lehenik, kola zuria pintzelaren bidez jada egindako izkiaren gainean ezarriko dugu. Berehala, purpurina kartoira jartuko dugu, zuloak estaliaz. Kola lehortu baino lehen. Behin hau eginda, izkia atzekin hartu eta lehunki astinduko dugu gainerako purpurina birziklatzeko eta horrela beste eskulan baten bat egin ahal izateko. 3 edo 4 minutu lehortzen utzi eta gure izkia prest egongo litzateke. Kontu du handia izan purpurinarekin. Oso itxaskorra baita, esperientziagatik esaten baitugu. Beharrezko materiala, gabonetako argiak, kartoia egurra, pintura, termokalatzeko pistola eta gelosia. Lehenengo bakoitzak gustuko duen izkia moztu dezake, baina gure kasuan berriz aletra egingo dugu 3 dimentsiatan. Ondoren, gure izen bidez kartoien zulo txiki batzuk egingo ditugu anpoiak kokatuko ditugun tokietan. Behin zuloak eginda, ea zuloan argia ondo sartzen den frogatuko dugu. Gero izkia montatuko dugu termokalatzeko pistolaren bidez. Kontuz ibili termokalatzeko pistolarekin, oso arriskutsua baita eta erredurak atera daitezke. Azkenik, argiak barruan sartuko ditugu kontu handiarekin. Baita pilak atzean kokatu eta itxatxi ere. Eta abizun nagusia gaurkoz, komentariok gauzen zikizan den zuen izki gustukoena. Espero dugu gustatu izan eta hurrengo arte. Gogoratu zaitezke birziklatzea! Eskerrik asko!